chorizo guztiek ekarri doztezu, ez da? Ze gaur txitxiburdutzi egin behar da, Hombre, ez que no gune da. Hombre, txarri eta erdi txorizo ekarri dut. Eta beste erdi betaoan falta iken badeu. Bueno, empatxamen ez dugu ze egingo umeak txorizoaz, Tranquil, bai. Honegaz kalidadeagaz, ez dire ingo. Honetire kalitatea. Bueno, hori, ez dugu du, itxuri hona deki, Itxuri ederra deki, bai. Labela zanzu? Bai. Labea, zer dinozu? Zer labeta ze demontre? Ezu esan txitzi burdun txingule, Oie, ordu erdi baino gehiago darut esan palotxuek eitzen txorizuntzako, Eta non dauz ba? Bai, jo nikotakoz. Esan dau berak inkotxuzela eta berak ekarkotxuzela. Ai, ama. Así que... Zue bere egin berko da eta zue zara mantenimentuko ara? Jolin, bai eske, dana inbido neukela. Dana, bai. Bueno, Andrak, bakia, nik egiukotzet nire gizonari. Vale. Geuse asko iten ez daki, baina zue baneiko ondo iten deu, bale. Ia, egiukotzet. Hori behar dugu. Venga. Etor zaitez ona, hemen zuen berri du eta. Ontze noa makie! Etxi hori señor. Non ditator ba? Ni bildurra putzu bedekote, Non dago? Amen. Hori zi! Hemen dakatzu zua ba! Egon. Gure falta. Maurizi, moxo bat emago diak ez, zuen, binu. Ea ba. Laguntzegi behar, Bai, noski, putzegin. Ia, putzegin. Putzegin, bai. Prest? Pasauzi, ea ba. Bat, bi, eiru, egon, Hau. Ala. Hala. Hala. Fenomeno. Maurizi. Bueno. Bakit Jas. Zebi zuen egal ba. Zebi hon egal ba. Bueno. Balutzu bile joan berko gara, orduen txorizoa sartzeko edo? Afari egin bala. Paluka zentzen, etorri guztera bia, ia. Venga, ba. Bezina autoz, ba. Maurizi, txorizo, que está gabe, ba. Zein, mete dut txorizoa. Eramango zuen Matías sartzeko, no? Ez zuen, Bastante. Bueno.
aprobetxatu beharko duzue. Dantzan eriko dugu eta kantatu. Ze ondo, bueno, oso ondo, Ipini berzari arago, zekorroan egin bai. Joan berzari arago. Aingeru, ona. Honek, igual honantza egiteko ditugu, eta txokotan mezu. Ezkiporro bat izan behar da. Amatako dut. Orain hasiko gara. Hemen, leku gehiago da. Oso ondo.
epitopak egin behar dago, Bai. Etorri lastana. Baina beste urte baterako kontuen hartu behar dire gauzeran batzuk, Bai, a ber. Ikusi behar bane bai, inguru natural baten gauzela. Eta ez usteko APB gertatzen diez. Da horretarako gauz, dena konponduteko. Zegan erau da, umeentzako bai, esperientzize ezin hobea. Bai, baina gauze batzuk hobetu beharrekoa dira. Bueno, bai, janaria bere ikusi dozu. Baserritarrana da eta labelekoa da. Hombre, dau, ekologiko talderako apuntatzeko moduan, osea, que fíjate, osea, da, kalidade bat. Bueno, bai, baina ni benetan etorri naz ikusten
eskola zelan emoten diren nik gogoan daukat dana, hori dala. Klase praktiko bat gure dozu. Inde dau, hori problema hori. Ontxe ikuskozu, torri nios, ontxe ikuskozu. Guazen. Guazen. Ontxe ikuskozu. Andreño, ni izango naiz aurkaria. Eta oso ondo egin du, ez da, Andreño? Oso ondo egiten du. Maria Jose. Mesedez. Ena zela Maria Jose. Maritxuna zela. Maritel, bai. Maritxu. Eta zu gure dozen. Benetan flipeu ingo deu, inspektoria. Bueno, baina, ondo egin deu, aukeri hemen bako txugu. Ondo, ez dakizu zer egiteko kapazadan gure Joniko.
zuk ingo zu. Bai, Maria Jose, bai. Ai, a ver. Ahí va. Oi, mikrofono bat edukiko dut. Eta oso doktore jantziko nahi, Maria Jose. Eta denak lotuko dira, harikita. Joniko, mesez, lasaikoak putzueten mesedez. Gero eta urduria jartzen dauzita, Ja, haien hau froga bat marko dugu edo, ez da? En serio, siquiera. Aizue, gentleman, abesti bat egingo dugu, eta denok hartuko dugu parte, bai? Prest! Bai! Prest! Bai! Bat, bi, hiru, lau, 6, 7.
Bueno, eskerrik asko etortegaitik, espero dugu zuen guzteko izan ditela, baina gauzatxu bet, arazo bat dekogu denporagaz, 7:08 urrengo hasi behar dugu, nahiko berandu gabiz, orduen mesede bat esketuko duzkuzue. Hartu umeak bakoitza berea, ba espadan, eta eskerreko atetik urten. Muchas gracias por haber venido, espero que haya sido de vuestro gusto, andamos muy...